Nik beti pentsatu izan dut, Donostiak Gipuzkoarekin izugarrizko adiantza estrategikoa osatu beharra daukada. Bikote paregabea gera. Donostiak gauza batzuk egiten dakizki, eta gure lurraldeak badakizki beste gauza batzuk egiten, ez? Ni oso harro nago Gipuzkoak duen gaitasun industria da ikusita. Nik uste dut apustu bezeda, herri apustu bezeda da, gainera gure oparotasunaren zutabeetako bat zadantzari gabe. Eta hortan egindan, hori mantentzeko egindan esfortzu importantea da. Donostiak ez dauka adako pixu garrantzitsu egirik industria ardoari dagokionean, ez? 105%-tik gora zertxo bait, baina ez gehiago, Gipuzkoako 20%-tik gora. Baina egia da, Donostiak lotura dueda, lurraldearen errealitate industria horrekin. Eta lotura dauka ardo askotan, ezagutzaren ardoan, da unibertsitateko, edo da unibertsitateren egoitza gera hiri bezala, beraz ezagutza gure hirian badaukagu, berrikuntzari dagokionean, hemen daukazuten irudi honek Miramongo parke teknologikoa irudikatzen du, ez? Horren baita ere adierazgarri bezala, eta zergaitik ez, eskaparate papera. Gu eskaparate handi bat gera hiri bezala, eta aukera paregabea eskaintzen dugu, ez? Eta baita eskaini behar dugu gure lurraldearen industri horren eskaparate paper hori izatea, ez? Nik uste dut hor apustu nabarmena egin behar dugu da, hiri bezala, esaten dudan bezala, gure inguruaren izaera industria horren komplementu bezala, egin dezakegun ekarpen hori egiterako orduan.